Konturatu ginen hemen gure komunitateak ez zakala toki bat zientzia diferentetako jendea elkartzen ginenak, eta horregatik pentsatu genuen egokia zela kongresu bat antolatzea, eta pixkat animatu nintzen kongresu hori antolatzea, Alemanian dagoen ikerlari batekin eta Estatu Batuetan dagoen ikerlari batekin, eta erabaki genuen Donosti zela toki polita kongresua antolatzeko. Guk gure kongresuan komunitatea handia dakagu hemen Euskal Herrian 3D inprimazioarekin, eta horrek ziurtatzen zigun jende asko erakarriko genuela kongresura, eta horregatik baita erabaki genuen pixka bat Donostin kongresua antolatzea. Askotan guretzako da toki bat, ikusten dezuna kolaborazioak sortzen direla, edo ikuste dituzula ideia berriak, edo da toki bat hitz egiten dezuna jendearekin benetan aurpegiz aurpegi, eta hor ezagutzen dezun jendea, eta benetan sortzen dira aukera pila bat ikerketa hobea egiteko. Iriarentzat nik uste ona dela. Egindako lanaren ondorioz, ez nuen espero horrelako izendapen bat, orduan izan zen pixka bat pozgarrian etzako. Azkenean lan hau egiten dugu debalde, esaten den moduan, ez da gure lanaren partea, baina gustatzen zaigu gure komunitatea pixkat elkartzea, eta normalean noizean behin tokatzen zaizu zuri horrelako gauzak antolatzea, horrelako zer jasotzea pozgarria da benetan.